Kaixo denoi, zer moduz? Gaur, Euskal Herriko kondaira tradizional eta ezagun bat kontatuko dizuet. Jakin nahi duzu zein? Tartalo itxua! Ea gustatzen zaizuen tartaloren ipuina. Begira, bazen behin, orain dela urte asko eta asko, Peru izeneko mutiko ausart bat. Inolako beldurrik ez zuena, bere amatxorekin bizi izan, baina oso pobreak ziren ez zuten ez da jateko ere zer. Han atzeko mendietan, han urrut ikusten duzue, etxe handi hartan, erraldoi bat bizi izan, ardi asko zituena. Tartalo izena zuen begi bakarra zeukan, kopetaren erdian. Begiratu tartalo. Hau da tartalo. Indarra hundikoa zen denetari jatea gustatzen zitzaion, baita gizakiaren haragia ere. Gizakien usaia oso urrutitik antzematen zuen, eta edozen gauza egiteko gai zen, gizonen bat jateko. Egun batean, Peruren amak, Peruri esan zion, zeme, ezer gutxi daukagu jateko, lapurtu egizkiozu, tartalori, ardi pare bat. Eta Peru, tartaloren etxera biatu zen, ardiak lapurtzeko. Bidean, Andres ar batekin topo egin zuen, intxaurrak zituen buru gainean. Nora soaz mutiko? Galdetu zion Andreak. Tartaloren gana noa, eardi pare bat lapurtzen dizkiodan. Ah! Esan zuen Andreak. Azkarra basara, ez zara beraren gana joango. Tartalo oso indartsua da, eta janekin gozaitu. Peruk erantzun zion. Intxaur pare bat ematen badizkidazu, ondo etorriko zaizkit tartaloen gainatzeko. Eta Andreak, bi intxaur emantzizkion. Bidetik aurrera zijoala, arotza batekin egin zuen topo. Burruntzai bat zeukan eskuan. Nora zoaz, txikito, galde egin zion arotzak. Tartaloren etxera, etxean goze gara eta ardi pare bat lapurtzera noa tartaloren gana. Ai, ez aita zinondik inora joan, ez da pentsatu ere, bere ala jango zaitu. Zure burruntzia ematen badidazu, ez naiz tartaloren beldurri izango. Eta gizonak burruntzia eman zion gogonez Peruri. Bidetik, aria biltzen zuen beste andre batekin ere egin zuen topo. Eta honek, ari mataza bat eman zion Peruri. Eta Peru, intxaur, burruntzi eta ariarekin tartaloren etxera iritsi zen. Han, tartaloren emazteak atea ireki zion. Borda honetan lan egin nahi baduzu, ardien artean lo egin dezakezu. Bai, eskerrik asko, erantzun zion Peruk. Gogo honez egingo dut lo gainera, oso nekaturik nago. Baina, handik laster? Tartalo heldu zen, eta etxean sartu zen. Gizakien haragian tzematen dut, jan egin behar dut. Peruk orduan intxaurrak eskuetan hartu eta esan zion. Tartalo, lehendabizi jan ezazu txerrietako bat, neri ez didazu gaur jango. Begira, bi bala ditut eta intxaurrak kras, kras, puzkatu zitun. Hemen sartzen bazara, hil egingo zaitut. Tartalo beldurtu egin zen, eta txerri bat jatera joan zen. Txerria jan ondoren, berriz etorri zen. Apustu bat egingo diagu orain, ea nork egiten duen egur pilorik haundiena, esan zuen tartalok. Egur gehiena biltzen duenak, irabaziko du, eta nik irabazten badut, jan egingo zaitut. Eta tartalo, jotake lanean hasi zen, egur bat bildu, beste bat, beste bat, beste bat, beste bat, beste bat, beste bat, eskuartean, egur pila bildu zuen. Begiratu. Baina, Peruk, amaitu zuenean tartalok, korrik hasi zen, ari mata sartuta, ariekin zuaitz pila bat bildu zituen.
eta esan zion, zuk egurroie guztiak bildu dituzu, eta nik arbola haue guztiak, nik irabazi dut, tartalo, orain ere ezin hau zujan. Tartalo asko aserretu zen, bihar, ijango haut, orain, banoa ni ardiak jatera, baina bihar, ijango haut. Eta gero, ardiak jan ondoren, zutondoan etzan, eta tartalo, zurrunkaka hasi zen. Peru, beldurtuta zegoen, bazekien tartalok bihar jan egingo zuela, etzekien zerregin, eta ideia bat bururatu zitzaion. Zutondoan burruntzia gorritu eta berotu zuen, tartaloren gana joan zen, tartalo lo zegoela ikusita, begi bakarretik sartu zion burruntzia. Begiratu. Tartalo, oiuka marruak hasi zen, ikusiko duk, ikusiko du gero, ordainduko didak, larrutik, hau mina, ez dute zertxere ikusten, oiukatu zuen tartalok. Peru, etxeko ardien artean eskutatu zen, eta tartalo atean jarri zen. Ardi guztiak, tartaloren hankazpitik pasatzen ziren, tartalok ikusten ez zuen ez, ikutu egiten zituen, ea Peru aurkitzen zuen, baina Peruk, ardilarrua hartu eta ardilarrutan bildu zen eta tartaloren hanka azpitik pasazenean, tartalok ez zuen igerri ere egin. Korrika hasi zen, baina galduta zegoen Peru eta etxearen inguruan bueltaka zebilen. Emazteak, tartaloren emazteak esan zion. Aizu mutiko, jantzi ezazu eraztun hau, eraztun honek lagunduko dizu. Baina, engainatu egin zion. Eraztuna, oiuka hasi zen. Hemen naiz, hemen naiz, hemen naiz, hemen naiz, hemen naiz. Oiukatzen zuen, eraztunak. Eta tartalok, bere atzetik korrik hasi zen. Hemen naiz, hemen naiz, hemen naiz, hemen naiz, oiukatzen zuen eraztunak. Gero eta hurbilago zegoen tartalo. Peru harrapatzera zijoala. Alako batean eraztunak kendu, amildegitik bera bota zuen eraztuna, eta tartalo itxu-itxua eraztunaren atzetik salto egin, eta amildegian bera erori zen, antxe bertan hiltzen tartalo. Peruk hartu zituen ardi guztiak, eta bere etxera abiatu zen. Handik aurrera, etzen gehiago inoiz, pobre izan. Eta alabazan, edo ez bazan, zardadiak alabazan, eta atera dadia, Zumaiako plazan.